simula probates? Ni quedo berak. Egunon. Baita zuri ere. Ez begiratu. Bale, baina. Nondik ezagutzen duzu? Erritik. Baina biztaz bakarrik. Ahi ba, markatu. Oin hartu duzu? Ondo nago. Benetan? Ikusten duzu osorik nago behintzat. Oso guapa zaude. Bai? Alabak justu kontrakoa esan dit. Alkandora korbanagatik akaso. Asko nabaritzen da? Ez, ez, asko ez. Baina lepoko zapiariken ez talita gutxiago. Ai, eskerrak. Asko oso beto. Bizia salbatu didazu. Badu bere grazia. Zerk. Iai harrapatu zaitut eta bizia salbatu dizut. Gizona, ez da hainbesterako izan eta orain banoa. Eramatea nahi? Venga. Tira. Ai, ez dakit nola jarri. Bueno, da. Ta, nora guaz? Ba. Ai, ai, geldi, geldi! Jo, hausia bakarrik falta zitzaidan. Honela emango diaten hiri lana bai. Barkatu, enuen uste... Ez da zure errua, gaur dena aldrebes ateratzen zait. Ui, atze kasualitatea. Bai. Laguntza nahi? Eskaintzak aprobetsatzen ditut eta gero pisuarekin ezin. Utzi laguntzen. Zu nahikoa lan duzu zure bizikletarekin. Utzi da zumez, edez? Bueno, ba hartu. Zurea edo nirea? Zurea. Ez, zurea. Barkatu. Bai? Bai, oantxe ninduan. Ezin duzu pixka bat itxoin? Bai, bai, banoa, bai, banoa. Sentitzen dut, joan nahi mar dut. Ama, zei daukat. Xabinen diruaren atzetik zabiltza. Mutilona da eta den atera nahi diozu, baina ez dizutu txiko semea manejatzen. Ez dakizu zer esaten zabiltzan. Ezkerrak Sabinek ez duela zure antziko, stantzian... Bestela zer, eh? Niri esan beharreko aurpegira zan haitxu? Atzo ospindu bat zara. Zeu bizi ez eta besteri usten ez diona. Ezin bizi ba! Zaude izilik lotxagabea! Hankartea berotzen eta Patrika usten, hortan dakizu ondazuk! Puta zikeina! Nire noa, nazkatu naiz. Baina... Nora joan behar du gixak horrek? Aurkituko dut zerbait? Utsik asketa eta sartu orain zebertan furgonetan. Eta? Orain zer? Gera naiteke zuenean? Ezin dut lo hartu. Ez da nik ere. Hemen geratzen bazara, Jaiki ezinik egongo zara bihar, muei ezar horien gatik. Tira, guazen nire oera. Baina ez aztu, eh? Bihar, ospa hemen dit. Bai, bai, noski. Ta, non egin behar du balo. Ez daukagu beste gelarik. Ama, ez esan txorradarik. Badakigu gauero, eh? Zure egoean egoten dela, ta gero bueltatzen dela sofara. Lanetina atorren bakoitzan, gauero, gauero, zurrunkak ari denaren itxurak egiten ditu. Patetikoa da. Bai, sofan badago rollo bat da. Ezin dugu nahi dugunan sukaldera sartu. Ta zurekin egiten badulo, trastorrek ez digu molestatuko. Ze zabiltza? Asita gongo da, nezkero? Niri bost! Itxurak eri hau txaduk, ezkontza hori. Zer? Zerbait esan behar duk? Horrela doak izula. Tira ba, honen bestez, senarre mazte izendatzen zaituzte. Nahi baduzue musu eman elkarri.